nazioarteko egunean, ikasleek latekin egin duzuen lan bikaina ikusiko dezake. Klik deitu diegun ekimen hau, jaiotzen da hitzetatik ekintzetara proiektutik, sortzen dela Kutxa Fundazioa eta Arantzazula Fundazioan artean, daukala helburua herritarren aktibazio bat bultzatzea, ez? Azkenen ulertzen dugu denok, pertsona orok, aktibatze gehala bolondreski kausa ezberdinekiko, baina askotan igual, bizigean gizarte eta mugimendu honetan, igual behar ditugula espazio denbora horiek topatzeko benetan mugitzen digun hori, ez? Eta, bigarren urtea da martxan jartzen dana, Agenda 2030arekin nahi du lerrokatu, ez? Eta nahi du hartu urte bakoitzean helburutako bat. Eta urten hartu da 11. helburua, hiri eta komunitate jasangarriena. Ongizate mentala, belaunaldi artekotasuna, bakardadez aukeratua, ez? Olako gai potoloak dianak hartuz, eragile ezberdinak elkartu zian otsailean, ekintza ezberdinak sortzeko elkarren arten eta kaleak aktibatzeko, ez? Eta latie emon da horietako bat, jasoduna, mugimendu guzti hau, pertsona multzo guzti hau, lan guzti hau egin dutena, jasangarritasuna ere uztartuz eta izugarrizko inplikazio hau hartuz, ez? Izugarrizko esfortzua izan da, baina denbora guztian zen sentsazio hori, ez? Espero zutena, baina askoz denbora eta energia gehiago eskatu diela, baina ikuste zitzaien, hainbeste emozioa aizian mugitzen aizian guzti horrekin, ez? Zentzua zeukala, ez? Orduan guretzako bide laguntza hortan egotea zen, plazer bat, ez? Ikustea zenbat jende mugitu eta zenbat gauza aizian sortzen, izan da oso hunkigarria, ez?